Gurutze eta ospitaleko larrialditako zerbitzua handitu eta modernizatu da. 1.300 metro karratu gehiago lortu dira pazienteen arreta eta kalitatea hobetzeko. Erreforma honi esker, larrialdien artean, premiazkoak zeintzuk diren ezberdintzea errezagoa izango da. Erreformak Eusko Jaurlaritzak egin duen larrialdietako zerbitzuen aldea postua islatzen du. Zerbitzu hauek bi euskal biztanleengandik batek erabiltzen ditu urtean. Sortu den espazio berriaren gainera, 1.500 metro karratu erreformatuak izan dira. Obren aurrekontua 7 milioi eurokoa izan da.